Iñaki Goirizelaia ezaguna Euskal Herriko Unibertsitateko errektore ohiak diaspora oso gertu sentitzen du. Berak harreman oso pertsonal eta sakonak egin ditu diasporarekin eta bere esanetan benetako zubiak horrela eraikitzen dira. Gurekin da Iñaki Goirizelaia. Etorri Iñaki. Arratsaldeon. Iñaki, zuretzat zer da diaspora? Bueno, galdera egiten badoztozu adibidez niretzat zer da Euskal Herria, erantzun bera emongo notzun. Niretzako diaspora da Euskal Herria, baina munduan zehar. Zu ere izan zara, Euskal Herrian munduan zehar, aurrena estatu batuetara joan zinen okerraz baldin bagaude? Zenbat urterekin? Urte asko pasa dira, joan ginean 83an, uste dut, aukera aukineban lan egiteko ikerketa zentru batean, Stanfordeko Research Institutoan, eta gaztea ginean, joan ginean ara, beldurtuta, agertzen zaraan, eta mungitik ara, mungitik Bilbora jateko bide estu bat errebueltaz beteta, eta agertzen zara hor, bidea izugarria, 6 karril bakoitzean, eta ikusten duzu beste mundu bat, ez zegoen internetik, eta orduan ez zegoen inolako konexin horik, arriskua berez nekienia helduko baginen hilearen amaierara, eta, holan hasi zen nire lehenengo kontaktua diasporagaz. Heldu zanean asteburua, joan ginean tren hartu, hori tren hartzea bere Kalifornian ez arreza, tren hartu gendun, Menlo Park herritik joan ginean South San Franciscora. Euskal Etxera, ez da? Handa Euskal Etxea, eta guan esaten, ia posible dan hemen zehozer lortzea, eta emon zozkuen jaten, eta lako baten ezagutu gendun emakume nafar bat, eta emakume horrek esan euskun lasai. Nik musean inberdo partida bat, amaitzen dugunean partida gu gazatozi etxera. Eta bere etxera joan ginean, eta berehala konturatu nintzen Euskal diasporaren balioa zenbateraino importantea dan. Zuara joan, eta horrekin pixkate lagunduta, babestuta eta etxean sentitu zinen, ezta? Sentitu ginen oso babestuta, gure preokupazio guztiak desagertuta, eta pentsatuz, hemetik aurrera zentratuko naz nire kasuan, zentratuko naz nire lanan, nire ikerketa lanan, eta beste preokupazio horiek, kanpoan gelditu ziren, ez? Eta gainera ikusi egin duen Euskal Etxea San Franciscon zala, izugarria, oso indartsua, frontoia ederra, han biltzen ziren domeka guztietan euskaldunak, egiten zaben, badagor jantoki bat kanpotik datozen personantzat, baina gero eurek biltzen dira domekar hor baskari ederrak antolatzen da bez, eta oso mundu niretzako oso gertua sentitzen nintzen etxean moduan, eta horrek lagundu euskun asko. Eta harreman pila bat egin zenituen, jende pila bat ezagutu zenuen, esperientzia pila bat, adibidez, Boisen ere izana zara, ez da, Boisen ikastola batean izan zinen, bertako aurrei euskaraz ipuinak kontatzen. Hau izan zen, egun bateko kontu oso berezia, ni ara Boisera joan nintzen, justo nire agintaldia unibertsitatean amaituta gero, eskaini zidaten lan aukera batan, hango katedra baten, justo diasporaren emakume baten izena daukana, Eloiz Garmendia Dieter familiekoak, eta han egon nintzen eskolak emoten, talako egun batean, deitu hostien joateko ikastolara, eta han ikusteko, eta kasole eta eskatu eskuen, zergatik ez tozu irakurtzen ipuin bat, eta han oso momentu berezia izan zen, umeak nire aurrean jesarrita. Zer irakurri zen, Nik
Txano Gorritxu eta Hiru Txerrikumeak. Euskaraz. Eta haurek euskeraz entzuten, galderak batzuk euskeraz, beste batzuk inglesaz, baina oso momentu... Oso hunkigarria izango da, Bai, hunkigarria da, bai. Oso momentu polita eta Boizin badago ekosistema berezi bat. Hor sortu da euskaraz eta euskal kulturaz bizitzeko ekosistema oso potentea. Eta, sentitzen zara oso gustoran, dekozuzelako amen dekozuzen gauza asko. Eta, Iñaki, zer da euskalduna izatea diasporan? Hori galdera berezia da, eta ez dakit erantzun bat dagoen, ez? Eurentzat diasporan oso importantea da mantentzea tradizio batzuk, ez? Adibidez, dantzan egitea oso importantea da, kantuan aritzea, eurek antolatzea euskal kulturari buruzko ekitaldiak, importantea da ere alkarregaz egotea, lan egitea alkarrekin. Musean jokatzea? Musean jokatzea, hor antolatzen dabe urtero eta urtean zehar ekitaldi asko, hor dago Nabo da Ipar Ameriketako euskal etxen erakundea, eta urtean zehar, ekitaldi pilo antolatzen dabe, euskara klaseak ere, ikastolak eta bar. Eta hau ere gertatzen da beste herri batzuetan, ez bakarrik estatu batuetan. Argentinan, Txilen, toki askotan, ez? Baina eurentzat importantea da hori, sentitzea euskal kulturan murgiltzen direla, euskera, dantza, pelota, kultura orokorrean, ez? Hori da eurentzat euskalduna izatea, baina badago ere beste gauza bat, eta da diasporak egin dezaken ekarpena danontzat. Nik beti esaten dut, inoiz Euskal Herria nazioarteko mailan zerbait egin nahi badau, diaspora gakoa da. Gakoa da, bai. Gauza askogatik, ez? Gauza askogatik. Kopuruagatik bakarrik ere, ez? Jende kopuruagatik bakarrik. Jende kopurua, ez da modurik jakiteko zenbat pertsona dauzen munduan zehar euskal jatorria daukaten pertsonak. Estimazio batzu da sortik, batzuk esaten dabe 8 milioi, beste batzuk esaten dabe 6, beste batzuk 7, Euskal Herrian baino gehiago. Gertatzen dana ere da, askotan ez dakitela euskal jatorria daukatelik. Eurek teletxea bizena dekie, edo goikotxea, eta ez dakite abizen hori euskalduna dela. Iñaki, ari gara, irudi batzuk ikusten, zure dokumentalekoak, ez da, bai bagara. Bai. Zer kontatzen da bertan? Hau da oso berezia niretzat. Esan dozuen bezala, harreman pertsonal asko egin ditut urte hauetan. Egon nintzen Kalifornian bizitzen, han jaiozan nire semea, egon nintzen gero Massachusettsen bizitzen, Bostonen, han bere Massachusettseko Instituto Teknologikoan lanean, egon nintzen ere Boizin, eta toki guztietan euskaldun asko ezagutu ditut, eta pentsatu neban, orain, zerraitik ez dut kontatzen historio bat, zer da pertsona hauek daukatena, zeintzu dira euren baloreak, euskal baloreak dira, eta orduan pentsatu neban interesgarria izango zala olako bidaia egitea eta bizitatzen joan euskaldun desberdinak, eta horrekaz elkarrizketak egin, horri buruz batez bere, euskal balorei buruz eta euren historiak ezagutzea, ez? Eta ze pertsonarekin egontzara, orain ari gara, ze jenderekin egontzaren ikusten, jende interesgarria aurkituko zen? Hori da, adibidez,
Bidart Andrea, hau Noka, eta hori bere aita, Maik Bidar, Noka taldea da handagoen euskal musika talde bat. Hiru andra dire, oso onak. Eta euskaraz abesten dute? Euskaraz kantatzen dabe, oso ondo. Eta Andrea Bidar da, hau adibidez da Jon Elorriaga. Jon Elorriaga izan zen Bank of Amerikako jefea, nagusia, zoritxarrez hilda. Hau da azken elkarrizketa, unkitu nindun asko, pertsona bat euskeraz berba egiten zegoela han jaioa, Jordan Valley, herri oso txikia, eta herri txiki horretatik salto egin zegoen Bank of Amerikako presidentea izatera, eta berak beti esaten zuen neunaz euskalduna, eta nik berbeagaz, Bizkaiko euskera zeukan gainera, nire berbea da esaten bado zer, hori aurrera doa. Eta holan egin dau bere ibilbidea. Eko pertsona, ezta? Oso niretzako pena handia izan zen jakin nebanean hiltzala, eta merezi da gure rekonozimendua. Eta holako pertsona asko da, mendik joan da, edo han jaioak, lortu da benak batzu arrakasta izugarria, beste batzuk ez. Eta gelditu dira guk askotan berba egiten dugu horri buruz, ez? Arrakasta lortu da ben pertsonei buruz, baina asko gelditu ziren ere bidean, eta horrek ere diasporako kideak dire, eta merezi dabe gure rekonozimendua ere. Iñaki, eta zein da zure ametsa diasporari dagokionez? Baduzu helbururik, asmorik? Bai, nik uste dut diasporarekin egin behar duguna da etengabe zubiak eraiki. Zubi pertsonalak oso importanteak dira. Adibide asko dauz, ona etorri diren pertsona batzuk, oso gazteak, harreman pertsonalak indabez, adibidez, oinatiko esperientzia famatu hori, amerikanuak joaten zirenak oinatira euskal kultura eta euskera ikastera. Hortik, Dave Bitter sortu zen, eta Dave Bitter da, izan da Boisiko alkate euskalduna urte askotan zehar. Euskal Herritik kanpo ukidogun alkate euskaldun bakarra, ez? Nik uste dut zubiak eraiki, harremanak sakondu, eurek ez dezatela gauldu kontaktua gurekin, gerota komplikatuagoa dalako. Orain ja immigrazioa amaitu da, ametikara ez doaz euskaldunak. Beraz, handauzenak eutxe egin behar diote horri eta harremanak galtzeko arriskuan dauz. Horregaitik oso importantea da hona ekartzea, eurek hemen murgiltzea, euskal kulturan murgildu, eta bueltatzen direnak egon diramen eta badaukate harreman pertsonala amengo euskaldunakaz. Eta etorkizunean ez dakigu non amaituko diren. Hor dagoz, adibidez, Pizzin Arruza bat, edo Dave Bitter. Munduan bat demokrata, bestea republikoanoa, baina eragin handia eduki dutenak Ipar Ameriketako gizartean. Bideoan ikusi dut Stephen Solavere. Stephen Solavere da Harvardeko irakasle oso famatua, eta euskalduna da. Orduan, zubi horiek eraiki behar dugu, eta zubi guzti horiek batuta, zubi erraldoi bat egin.